Kakaueteak hemen ditula, loli onda, nola erein eta bar, eta fruitu lehor bat dela hartzen deu, baino lekalea omen da. Alare, guazen fruitu lehorrekin. Zuzen matalditan hemen galdetu izan duzu fruitu lehorrak nola zuritzen dituen, hola industrialki edo, ez? Tamaino handioetatan. Ez flipatu. Ez da inor hor pipak zuritzen. Edo ez da bolako. Ero urrak harri bi harrikin apurtzen. Pipana ziztu baten esango izot. Pipa bakizu nola zuritzen dituen, eta bestela ikusi olako badaude ez, como lo hacen, edo olako programa badaude D-Max kanalen, baina pipana da, sartzen ditue arropan garbigailuko tambor baten, olako ontzi baten, zentrifugatzen hasten dien garaien, botatzen diote presiozko aire txorrotada bat, eta horrekin zuritu iten die. Gero beste bigarren aire txorrotada bat, eta horrekin azalak alde iteue. Urrek, ez dakigu. Gudakigu etxe nola indezakegun azkar. Ez da. Artu eta venga, justuen herramienta kutxara orain, eta ez daukazuen. Hau, bakizuen sare sozialetan edo zinek bere asmakizunak eta berezak. Eta ero dago jenteak kasu iten duna. Bueno, ni derrigortuta indot kaso, Baina, bueno, atentos. Hau da, 22. 22, behar duzu, txiki hauak eta ez du balio, Burdindegin, Burdindegin. Ba. Eta hola izango litzeke azkar denak. Hori txikia gatu zaizu. Ama pikuko esemateko da. 19 joango gineke. Bueno, alderantziz, ba. Nahiko ez? Bueno, ikusia sistema, ba, hola, hartu, eta esku hartutako zenbat, orduko zenbat indatezke. 3 kilo gutxin, Gutxin, eta ero beste norbait aldamenian pla horrek askatzen. Ba, hoxe, hemos nacido para ver... 14.